Ibilbide politikoa hasi zuen elkarte sozialistan bozkatu du Eduardo Madinak. Deustuko honetan 17 urte zituela Gaztedi Sozialisten taldea sortu zuen hautagai bilbotarrak. 21 urte geroago PSOEko buruzagia izateko boza eman du. Parte hartzeko deia egin die militantei eta prozesu honetatik Alderdi Sozialista indarturik aterako dela adierazi du. Es una gran oportunidad de un proceso que se estudiará, porque creo que ha sido un proceso limpio, un proceso elegante. Lider berria aukeratzeko prozesuaren gardentasuna goraipatu du Madinak eta militanteengan piztu duen ilusioa. Portugaleteko elkartean Euskadiko sozialisten idazkariak bozkatu du. Patxi Lopezen hitzetan garai berria zabaldu dute sozialistek eta progresisten konfidantza berreskuratzeko bidea. Noren aldeko botua eman duen galdetuta, Eso te gustaría, ez du argitasunik eman nahi, militanteek askatasun osoz bozka dezaten. Roberto Jimenezek, Nafarroko sozialisten idazkariak berriz, Yo votaba a Pedro Sánchez. Sánchezi eman dio botoa Nafarroarentzat onena delakoan. Nortasun agiri nazionala utzita, Jimenezek atzera egin behar izan du, kotxera joan dabila ezin baitzuen bestela bozkatu. Euskadi eta Nafarroko elkarte sozialistetan militanteek ilusioa agertu dute. Gaur irabazten duena guri idazkari nagusia izango da, eta horrekin balio du. Egun historikotzat jo dute eta edadeko militanteentzat aspalditik desiaturiko aukera, boto zuzena.